Aurten jakin behar ditugun konposatu bitarrekin bukatzeko, esmetal bat esmetal batekin lotzen danean sortzen den gatza aztertuko dugu. Elkarrekin lotuko diren esmetalak izango dira zerrenda honetan ditugunak, eta zerrenda honen hurrenkera izaera esmetalikoaren arabera da. Zenbat eta eskubitarago egon, esmetalagoa da. Horrela, fluorra, silizioa baino esmetal izaera handiagoa dauka. Elektroiak hartzeko, elkarbanatzeko, edo beste batek dituen elektroiak hartzeko izaera handiagoa dauka eta silizioak txikiago. Orduan, formularen posizioan ere bai, horrela jarriko ditugu. Izaera esmetalikoena eskuinean egongo da, eta uro atxizkia jarrita gatzari izena emango dira. Adibideak ikusiko dira. Bromoa eta kloroa. Hemen dago bromoa eta hemen dago kloroa. Hortaz, kloro jartzen dugu eskuinean eta bromoa jartzen dugu ezkerretan. Bromo monokloruro, kloroa esmetalagoa denez, kloruro izango da, edo bromo bat kloruro. Arsenikoa eta selenioa. Arsenikoa hemen dago eta selenioa hemen dago. Selenioa hortaz, esmetalagoa denez, utziko dugu eskuinean eta ezkerraldean jarriko dugu arsenikoa. Eskuinean dagoena etorriko da bere balentzia negatiboarekin eta ezkerrerago daukaguna dakarren balentziarekin. Kasu honetan, arseniko 2 selenio 3 di arseniko 3 selenuro, arseniko 3 selenuro. Antimonioa eta kloroa, antimonio 3 kloruro, antimonio 3 kloruro, antimonio 3 kloruro. Silizioa eta nitrogenoa, trisilizio tetranitruro, silizio 4 nitruro. Trisilizio tetranitruro. Esmetalikoena eskubitara doa, uro atxizkia jartzen diogu eta gatzari izena ematen dio. Honekin, aurten jakin behar ditugun, konposatu bitarrak bukatu egiten dira. Animo!